Y epa, lagun horremengo de vuelta en Japanese to Survive jagorekin. Hemen ikutsi genuen, azkenengo kofretxo hori hartu ostean. Orduan, lehenik eta behin joango gara herrira berriz posio batzuen bila. Aldugun bezain pronto. Eta agertu zaigu... Ez ditutu gogoratzen oso ondo. Dut hauk izala eta ez dut bekoak izala, baina ez nago oso ziur. Beraz, hori espada. A ver. Ez da. Kauen tal. A ver, burrukatu, erantzuna... Ez nahiz gogoratzen, benetan. Piskat, Alzheimer-duna naiz. Ez dut usteko denik, baina ono da espada. Que va, ez dako... Ka? Ez da izo goratzen, benetan, osea, neko Alzheimer serioa daukat oraintxe bertan. Igualko da bekoeko esan daiteke, Ez. Gagari gogu ez. A ver. Zein izan daiteke. Pentsatzen pizkatxo baten. Eta txuletak ikusten baita ere. Txuletak beti urril izan gogoratzeko batzutan. Ez, serio gogoratzen. Ondo etor daiteke. Kasu honetan. A ber, hortxe. Ai. Vale. Orduan, goikoa da K. Eta bekoa orduan... Pasango dut ezka hor. Kristuz, eske ez... Vale, bat gutxiago. Bez? Ez daka, ez daki... Behar bada. Bai, ez dako. Opai. Dut ke erantzun dudala, baina ez nago oso ziur. Bai, ke. Nik uste dut batzutan kostatzen zaiola lehesenatzea jakiteko nor den edo lagos. Nik uste dut, Vale, opcionar... Item... Epa, item de vivir... Oneri. Ondar gara bai edo bai ardira... Ja! Sendatzera... Beitu, Q bat badak izan den. Q esan nizuen nahiko ikusita naukala beste aplikazio batengatik.
Eta hori zen kies banari txarto. Ole hor. Lehenengo, bueno, utxenez, Q eta ki badakizkit. Ni tan mal, Eta beraz, gi eta gu baita ere badakizkigu. Ole hor. Baitu bate nivelez igo da, beste eta punto. Eldira goaz. Haupai. Bai, horriko zut bideo batetan gaiteko atera gara. Basotik zerkatu beharran. Ona sartu eta oso aldugun hemen edo nun da nun baiten ez dakit esatokin nun igual hemen vale, hemen uste dut deskantzatu egin dugula vale, justo, vale deskantzatu dugu, vale, orduan hemen bez ez da, izango da denba. Eta ez dakit zergatik armak eta guzti hori ezin dira ekipatu, ezin ditut ekipatu. Epa, ramunen pare bat erraziko ditugu. Ostia. Bale, markan nagoela erosten, madre mia. Vale, amar bai. Espada. Inor, jarri dezake Misaki. Nik holan ulertzen dut Misaki jarri dezakela, arma hau. Abez, nik ulertzen dut honekin Misaki jarri dezakela. Orduan, fratuko dut hau eta bokutu. Misaki rentzako. Eta orain nik teorian, nik ulertzen dudanez, ekip Misaki Bokuto holi da eta hau jarretan hau vale, behitu, jazta orain Misaki garmorpeago dauka eta bizit eta defentsa gehiago vale, listo, orain bai ikasi dugula eta hemen eta hau etxon, hau Leone edo Erlik eri jarriko diogu dirudeko zozera erosteko gehiago bederatzi ireun vale, zigo zertarako emoten vale, itxoin, Keep Leone gehiago guztoko dut da Keep accesorio Booger vale venga, listo, eta orain bai joan algarera berriz gure misio principala egitena hemen eta osa zen eltzea horrago, behitu mendik, jode lehen ezin zen zerkatu zen, joan bar zinu bai edo bai bestaldera ez da Q, ez da ki ke ka eta ko eta horiekin dudetaz uste dut ke dela, baina horiekin dudetaz atatzen gara ba ez da ke ez da ka vale, koda, ondo epa ko Taska venga, primeran Utxenez bakarra trasaigu, ni tan mal vale, beste nivel bat igo dau eta hortiko zen kofretxo hori hartzera
Jo, justo kofre ondoan, katxiz. Gu, hau da Q, baina eta Q-tena daukanez, gu bilakatzen da. Orduan denek, gu. Zaka! Zaka! Hau bai, hau burruka ona. Abitu, hiru pozio, hiru ramunen horre sendatzeko, primeran. Vale. Hortik joan behar gara, eta garbi, Q eta... Q... Eta... K ez banabil txarto. Ole hor. Pues da K. Orduan ki. Espada txarto. Ko ez da. Ki dala uste dut. Bai. Ole hor. Vale, errota bi. This is what... Let's take with us. Vale. Hau ere, subia reparatzeko. Taren suposatzen dut arraitzulik galera, eta subia konpondu. Vale. Q eta ko. Espan nahi txartu, Q fijo. Koren aia peskatu datan daukat, baina... Bai, ondo. Taka. Venga, ba. Guazela astiro. Eta nint txakurra sartu nahian. A ver, segundu bat lagun, ok? Mesedes. Segundu bat. Dekogu orde, dekogu Q. Dakutenarekin, horrek gu bilakatzen digula. Vale? Eta ez talde batetik dekogu... Bai. Beste alde batetik dekogu... Utsi pentsatzen, pentsatu erra daukadala. Q ez gu, hemengo bekoa, eta gu. Eta gero goian dekogu. Ko ez... Osa, dakutenarekin dago, beraz... Ez nago ziur godanik. Edo, ez nago ziur, baina baliteke goizatea. Epa ez da gi. Ez dago. Gu ez da. Ga edo ge. Ga edo ge. Baitu, ga da. Ondo, gutxen ez badakigu ga dala. Ea ikasten ditudan aleketa harinen eta beren. Bitu, ja, gaude, iaia, bosgarren nivelean. Venga. Q eta ga berriz abertu zaigu. Gutxi gora bera antzekoak edatzen ari diretu. Esan nahi dut, ez ditu nahazten, momentuz. Esan nahi dut, esan adibidez, bokalak eta hauek, ditugun orain arte ikasi ditugun silabak ez ditu nahazten. Momentuz. Venga. Orduan orain hemendik, gora.
Zitezunez hiru behar zituela justo hiru zeuden. Venga, Q eta K. Ez nago oso ziure. Q fijo. Ba, ez da K. Ez da K. Ez da Ko. Eta Q. Ki, engo dugu lan, ikasten ke ustu duzuela, burura lehen egin dugu ge, ez dakiz egatik buruan daukat. Ba, fastiatek da. Jaja, se fallo. Gero magia de kode eta gusten dudane. Baina magia oraindik ezin dut erabil, ez ditut ez horik ez zer horrelako horik. Venga, boskarren nibelera. Eta orduan orain hau teorian hau pai. Venga. Eta mendik teorian ja. Vale, konpondu dugu eta erain zatetugu nabital dugula oso zentzea ez dugu, foezak izan den baina suposatzen dut barkatu suposatzen dut magia antzekoa ez edo izango dela. To say it again before continue, yes. Bai lagun, bai. Jode. Zua! Barkatu. Zer da toki hau? Hau esen hemen, esen erabili, bueno, esen egon lehen hemen. Barkatu. Baliteke... Grana Warriors bin summoned from... Vale. Hiragana gerlariak espenatzen duten tokia, izatea. Izan behar da, ez da? Bestela ze beste gauza izan daiteke. Behar bada mago, japoniar mago hori den bere artelan arraroa da. Ba, bueno, nahitzen dut zozer indartsua hurbil. Behar bada joan behar gara, oza, itxuliko gara beste momentu batetan. Ez dago denbora horretarako, begiratu hor. Hola! Ostia! Noguro! Magoa, agertu da. Jajajaja. Zerako plazerra. Etorri zalte beste punishment da, beste... esango dut. Nola esaten da... Justizia edo... ajusticiamiento edo rago eso zer. Noguro! Misaki, zer egiten dugu? Tipo hau... Matxakatu zidan azken goldia burrukatu nuen berarekin. Lasaitu, lagunak, guztion batera ahal dugu. Bueno, presta gola burrukatzeko, eta beste... Zerako korajea, zerako valentia. Ikusiko dugu zer deko zuen edo. Esperimatu ditu aliatuak, John, listen very carefully. Vale, entzun atentuki. Esa es eraso noguro. Only bakarrik Hiragana gerlariei. Ez gara oso indartsuak noguro irabazteko, baina bai gure defentsa izateko espanotzen dituen kreatura guztiei eta beraz beste egun bat ikusteko. Orain egin alduzuen dana. Vale.
goikoa ko zanabil txarto. Eta beko hau da azterketan txeko bat, ikusteko hemen urtun suposatzen dut denak hartuko zeskigula. Eta bekoa... Ke? Ez dago sozior, baina espada ingo diot betareki. Ki ez da? Ole hor! Beste leatu bat, ole! Ai! Vale, zebez. Hori... Bokala bakarra da, ez da ez banabil txarto? Ez banabil... Nire buru, epa jausten zaidala papel eta guztiak. Nire buru ez banabil txarto hori bokala simple bat da, bai, justo. Bokala da. Burrokatu erantzun. Eta ez da ki, ez da ku, ez da ko. Ke... Ez dauka. Ole. Aliatu berria, hau bai. Vale. Lon egin dagoena. Vale, goikoa, go. Automatikoki. La, erratu naiz. Nenuen hori egin. Erratu naiz, nahi gabe. Vale, aliatu berria. Gu. Repaso bikaina dago egiten, Vale, joan da. Venga. Honek hasi dugu, lekzioa. A ver, joan da, azkenean. Bueno, momentu, soeto esan da. Oso nekagarri esan da. Bueno, momentu gutxienez, iragana gerraliekin burrugatzeko pasak izan gara. Bueno, orain arte edo asko ikasi egin dugula, ikusiko dugu horrengokoan. Bueno, eta esaten du, txoliko gara herrira eta eskantzo behingo dugu bihar. Hasiko gara berriz beste jiregana lekzio batekin. Esango diogula herrian preste gaudenean, bai, gordeko dugu. Eta horren herrirakoaz, bale. Orduan, egingo duguna ja saia bukatzeko, bale? Ota 3 minutu daramagu. Momentuz ez dugu lekzio berri bat hasiko, porque denbora gehiago izango da, baina ikusiko dugu zer ekipatu aldugun dirularekin, bale? Bokuto, burrukatzeko inteligentzako arma eta leon. Eta erlikentzako. Momentuz. Eta orain nengo duguna izango da ekip Claire burniezkoa, joder, zimateko zaio mina. Eta ekip Leon. Bale, ez teko gure erantzako, orduan. Bale, venga. Eta orain hauek salduko ditugu. Porque orain Sell Tena Weapon hau gutxe emango digu, baina bueno gutxienez kendutu hau ditugu erditik, eta ekipamentu berriekin eta abar direla eta hemen utziko dugu, bale? Espero gustoko izan duzuela, gorde egingo dugu, bada espada. Espero zuen gustoko izatea, gustoko izan bauzue pak, izan duzuen zaindu, eta horrengo arte lagunok, onto harrikato!